Ikusten duzuen moduan, gaur ere mistua ingo dugu plenua, Andrea gaixorik handoko hau etxean, azken orduko kontu bat, orduan etxetik ingo da, hasingo gara. Hasiko gara lehenengo puntuekin, dela 2022ko urriaren 26 egindako bilari dagokion aktaren onarpena. Ni buruz, ezer ez baldin badago, bozkatu egingo dugu aldeko botoak. Aho batez. Bigarren puntua, Elgoibarko udaleko eta Kirol Patronatuko 2001ko kontu orokorra onartzea. 2021ko ekitaldi dagokion kontu orokorra onartzeko tramitatu den espedientea aztertu da, bertan aldizkari ofizialean egon eskero ez dagoen alegazioa oharrik edo eragozpenik, eta beraz, osoko bilkurari ondoko akordioak arditzala proposatzen zaio. Lehenengoa, Elgoibarko udalaren beraren aurrekontuak eta Udal Kirol Patronatuaren aurrekontuek osatzen duten 2021ko ekitaldiaren kontu orokorra onartzea. Eta bigarrena, herri kontuen Euskal Epaitegira arestiko espedienteak igortzea behar bezala onartutako dokumentazio guztiarekin batera. Ez baldin badago ezer esateko, orduan proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Hirugarren puntua, 2023ko ekitalderi udalari eta Udal Kirol Patronatuari dagozkien aurrekontua eta plantilla organikoen hasierako onarpena. Kasu honetan, aurkezten da udaleko aurrekontu proiektu bat, 19.274.759 euroko zenbateko duena, gastuetan eta diru sarreretan. Baita ere proposatzen da udalaren plantilla organikoa onartzea, eta horrekin batera, Udal Kirol Patronatuko aurrekontu proiektua aurkezten da, 1.711.755 euroko zenbatekoa duena, gastuetan eta sarreretan, eta Kirol Patronatuaren plantilla organikoa ere proposatzen da. Eta hori ikusita, Udal Batzarren osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo akordioak ditzala. Lehenengoa, 2023ko ekitaldirako udalaren eta Kirol Patronatuen aurrekontua lehendabiziko onartzea eta 15 egunez jende horren jartzean reklamazioa aurkezteko ahal izan daitezen, era berean aditzera ematen da alegazioak egon ezean aurrekontua behin betiko onartutza joko dela. Bigarrena, 2023ko ekitaldirako udalaren eta patronatuaren plantilla organikoa lehendabiziko onartzeak eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Hirugarrena, 2023ko onartu diren aurrekontu orokorra eta plantilla organikoa 15 egunez jende horren jartzen, interesdunek reklamazioak aurkeztu ahal izan ditzaten. Horretarako iragarkiak argitaratuko dira Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaleko iragarki-goletan. Eta laugarrena, erabaki hauek behin betikotza joko dira reklamazioak aurkezten ez bada, eta hori horrela bada Gipuzkoako aldizkari ofizialean behin betiko onarpenari buruzko iragarkia argitaratuko da. Eta aurrekontua txertatuko da kapituluen arabera laburtuta. Norbaitek, zer bat esateko? Bueno, oingoan ere bai, txikitik handira ingo du, osak, Ebaristo zuria deitza. Kaixo. Bueno, son los presupuestos 23, los últimos presupuestos que vamos a tener en esta legislatura. Y, bueno, pues comentar, en principio, en el modo, la forma y otro el fondo. En el modo decir que, bueno, desde el 2019, los primeros presupuestos que vi del Ayuntamiento, ahora,
pues tengo que decir que ha mejorado muchísimo. Es más, incluso del año pasado, que me parecía una buena forma de presentarlos, este año ha sido más que bien, excelente. Y no me quiero extender en eso, más que dar las gracias a los técnicos y los que han trabajado para presentarlos. En la forma también, bueno, en el fondo ya, el tema de presentar los presupuestos cerrados, ya está todo el bacalao cortado y entonces es difícil que la oposición y los demás podamos meter temas de envergadura. En ese sentido, es en la ejecución a lo largo del año donde vemos, por lo menos nosotros, la oportunidad de meter ideas y presupuestos, bueno, ideas y sacar adelante proyectos que puedan ser interesantes. Lo que hemos presentado en los presupuestos en años anteriores pues han sido siempre cosas muy básicas. Este año vamos a hacer exactamente lo mismo. En el 2023 vamos a seguir trabajando a lo largo del año. Es ahí donde vamos a hacer las propuestas y es ahí donde vamos a intentar buscar consensos para que se sigan trabajando las cosas. Si hacemos un repaso de todo lo que hemos hecho, pues veo que solamente hay dos cosas muchas de las cosas que voy a decir ni siquiera entraron en presupuestos, sino que simplemente salieron cosas que a lo largo del año se fueron proponiendo y fueron saliendo. Así, por ejemplo, cosas que se han terminado, como el tema de la eliminación de los símbolos franquistas del 2019 o el pleno en streaming, son cosas del 2019 y se han hecho pues casi ahora. Bueno, lo de los símbolos franquistas se hizo bastante antes. Cosas que están haciéndose, que todavía no se han terminado. Pues vamos a decir que la protección del arbolado urbano es un tema que se está haciendo ahora, es del 2019. La demora de los eucaliptus, esto es un tema que es una contramoción del propio PNV y que nosotros hemos intentado que entre también en estos presupuestos y han entrado. La conciliación es otro tema que me estáis comentando que se está trabajando, es del 2021. La colocación de placas solares es un tema que hablamos nosotros en el 2021, en junio, y se nos dijo que no, pero poco a poco pues al final vemos que es de cajón y al final las cosas se van haciendo. El tema de los desfibriladores es de julio del 21 y es otro tema que no me acuerdo si entró por una junta de portavoces o algo así. El tema es que se planteó, se llevó a comisión, se fue haciendo y se está haciendo aquí ahora. Agenda 2030, pues también se están haciendo cosas. No todas las que quisiéramos, bueno, se están haciendo. Los parques infantiles, esto es de junio del 21 o algo así, y ahí vemos que al final se están haciendo también, se han hecho mejoras y se ha mejorado también el mantenimiento, un tema que nosotros reclamábamos y se nos decía que no era así, pero bueno, ahí está, se está haciendo, es lo que importa. La ley de sostenibilidad energética, esto es de junio del 22, se trabajó con la comisión y, bueno, pues también se están haciendo las cosas que son pertinentes. Hay cosas que faltan. En el tema de emergencia climática, eso es de septiembre del 2019, ahí ya os comenté que estábamos con un límite de tiempo. Un límite de tiempo de 20, 30 años, han pasado 4, ahora los científicos ya nos están diciendo que ya va a ser imposible el no subir la temperatura global en 1,5 grados, es decir, ya hemos hecho la mitad del recorrido para pegarnos la ostra y matarnos. Quiero decir, con 3 grados el colapso climático va a ser nefasto. La limpieza de los ríos. La limpieza de los ríos sigue siendo exactamente igual. Sé que se han hecho cosas, pero yo el tema lo veo exactamente como estaba. La ordenanza y tenencia de protección de animales. Esto ni siquiera hace falta presupuesto, se debería haber hecho. Hemos esperado que salga la ley a nivel de Euskadi, ahora sería el momento. El tema de las basuras en las centrales. Sé que es un tema de URA, pero podríamos pinchar un poco ahí. El tema de las viviendas deshabitadas, septiembre del 21. Ahí se iba a hacer un estudio de cómo estaba, en qué situación estaba cada una. Todavía no sé nada de ello. Temas como el de la salud mental, de enero del 22, o de las familias monomarentales y monoparentales, también de mayo del 22, se les podría haber dado un empujoncito más largo. La participación ciudadana en los presupuestos. Somos siempre defensores de la participación ciudadana y se hubiera desarrollado ya, incluso antes de los propios presupuestos, del propio trabajo que hacemos nosotros, pues hubiera sido mejor.
Este tipo de cosas que sabemos que todavía están ahí pendientes, vamos a trabajar el año que queda para que se puedan avanzar un poco más. En el tema de cosas que, por ejemplo, pues podemos estar de desacuerdo, pues no voy a extenderme más que en una. En el tema del derribo de Pedro Muguruza, 350.000 euros, creo que no se debe, y lo repetiré 100 veces, no se debería tirar ese edificio. Creo que 350.000 euros sirven para muchas cosas y creo que el edificio también. Visto todo esto, vemos que las ideas nuestras pues, van trabajándose más a lo largo del año y que los presupuestos, tal y como se plantean ahora, pues es un mero trámite. Entonces, nos vamos a abstener simplemente y nos vemos a lo largo del año en los puntos que hemos dicho y los que se nos puedan ocurrir. Gracias. Zuria da hitza, gainera. Desde el PSE del Elgoibar siempre hemos defendido la necesidad de tener unos presupuestos aprobados que estuvieran adaptados a la realidad del momento. En esta ocasión nos encontramos con un 2023 complicado tras 2 años de pandemia y con la inflación disparada, que hace que siga en aumento el precio de la mayoría de productos y servicios. Por ese motivo, es un ejercicio de responsabilidad haber alcanzado un acuerdo presupuestario entre los dos partidos que ostentamos el Gobierno municipal que mejore la calidad de vida de nuestros vecinos y vecinas y para ello hemos incrementado en un 8,85% los presupuestos con respecto al ejercicio en curso. Para abordar la difícil situación en la que nos encontramos actualmente, hemos reforzado las iniciativas encaminadas a impulsar los servicios sociales, la promoción económica y otra serie de propuestas e iniciativas que desde el PSE del Elgoibar hemos incorporado a estos presupuestos para mejorar la vida de los elgoibartarras. Me gustaría destacar el proyecto de reforma del puente del Quincón y la nueva residencia de Rezábal, ya que han sido dos propuestas que el PSE del Elgoibar siempre ha defendido y que son inversiones muy importantes para el Elgoibar. Creemos que ambas van a transformar la vida de los ciudadanos y ciudadanas porque va a mejorar la accesibilidad a un barrio entero con el resto del pueblo y la otra beneficiará tanto a personas mayores como a familias del Elgoibar. Aitziber, zuria da hitza. Lehendabizi izan aurrekontu proposamena guretzako IESkoaren handikan oso berdintsua dela. Azken boladan izan diran, gizartean egon diran aldaketa ugariak, batzuk pandemia alde batetikan, beste batetikan aurten izan dugun esan genuen inflazioare bai oso handia izan zen, baina aldiz egoera hauek ez dakate isladarikan aurrekontu hauetan. Eta egoera hauen ondorioak arintzeko balio zaketen planteamendu estrategikorik ere ez du ikusten aurrekontu hauetan. Egia da, bakoitzak isladatzen duela, bere eredua, aurrekontuetan isladatu behar du, etorkizuneko erronka horien aurrean non kokatu nahi duen eta nola kokatu nahi duen adierazteko. Zuek proposatzen dugu zuena, gure hildo edo eredu politikotikan eredu desberdinak dira, guk uste dugu diru partidetaz haratago bari gerala hitz egiten politika ardatz desberdinetaz. Alde batetikan, pertsonal gastuak bai igo dira, energia gastuak eta argindarran gastuak ere asko igo dira, 40% inguru. Gainera, kiroldegiaren kasuan, bere ekarpenare bai handitu egin beharko da gastu hauen ondorioz, hori gainera kago gero beste kreditu aldaketa bat, horren inguruan, 76.000 euro inguruko transferentzia batetaz ari gara. Eta, egoera hau ez da egoera puntual, baizik eta egoera hau jarraituko du, eta beraz, honen aurrean, neurri eraginkorrak hartu behar dira. Guk planteatzen genuen beti bezala gure planteamendua fiskalitatearen inguruan beti izan da proportzionaltasuna planteatzea, ez usteko hauei aurre egiteko, eta pixkatxo bat udalaren errekodazio maila hori mantendu, edo neurri batean pixkatxo bat altxatzeko. Egoera ez usteko horiei aurre egiteko behar den moduan. Gero bestalde, bai ikusten dugu azkenean aurrekontuen ardatza izan beharko lukela herritarren partaidetza, baina, hori, herritarrei pixkatxo bat eskaini informazioa aurrekontuak egiten dauden bitartean, aurretikan informazioa aurrekontuei buruz, gero hauek garatzeko aukera izan dezaten. Gizarte arloan, adibidez, guk beti defendatuko ditugu kalitatezko zerbitzu publikoak,
betire interes ekonomikoen gainetik. Uste dugu herritarren beharretara egokitu behar diran programa berriak sortu behar direla, eta gero dauden programetan baldintzak edo irizpidea beharretara egokitu behar direla. Beraz, partidan tamainaz gain, importantea da konturatu beharko dute zer nahi dugun lagundu, nori eta nola lagundu nahi diogun, ez? Transizio energetikoa izan ere bai, orain aurrean daukagun beste erronka nagusietako bat, honen inguruan bai landu beharko genuke estrategia bat, gure energia eredua eta gure kontsumari buruzko eztabaida mahai gaineratu beharko genuke, baliabide fosilen erabilera nola murriztu edo autosufizientzia handitzeko arlo publikoetikan nola hartu dezakegun, ze neurri hartu ditzakegun edo nola eragin dezakegun, eta gero energiaren funtzio sozialari arlo publikoetikan nola bermatu dezakegun aztertzeare importante izango litzateke. Hau da, herriaren nahi eta beharretatikan azkenean komunitateak eraiki behar dira, baina beti ere bai, kohesio sozialean bitartez, pixkatxo bat hori lantzeko estrategia edo aukerak baliatuz. Jasangarritasuna gainera ez da bakarrikan energiari lotuta, baizik eta uraren kudeaketa, Barizok esan du bezala, uraren gaia oso garrantzitsua da, baita ere basogintza eredua, ze basogintza eredu nahi dugun, ze jasangarritasun eredu markatzen du, ze nahi dugun, guretzat ondare naturala zaintzea eta edatzea oso importantea da. Eta udalak ere badauka honen inguruan ahalmena, berak udaletik bideratu daitezke azkenean lur erosketara urtero diru lerroak edo partidak, horrek azkenean ingo luke basegintza eredu jasangarri bat izatea. Mugikortasun aldetik, beti ere ezaguna da gure planteamendua gai honen inguruan, mugikortasunaren inguruan gure jarrera beti da baliabide publikoen optimizazioa, beraz, beti izan dugu bezala, gure proposamena edo gure jarrera da beti herri guztiaren zerbitzua gehiago garatzea, herri guztira iristea, eta horretaz gaien ere bai, falta, nahiko genituzke lantzea estrategiak adibidez, CO2 isurien murrizketaren inguruan. Beste gai bat, etxe bizitzarena, badakigu azkenean etxe bizitzen alokairuen eskaintza oso mugatua dela gure herrian, beraz alokairua sustatzeko politikak, gure alde zaharra eraberritzeko politikak ere behar ditugu, beti ere diru laguntzaz haratago joan da. Ulertu behar dugu azkenean etxe bizitza eskubide sozial badela, ez dela negozio bat, beraz etxe bizitzen alokairua egokitu behar dugu gure herriko gizarte eta ekonomia baldintzetara, eta ez alderantziz. Eta, beti izan dugu azkenean herri baten kohesio maila importantea dela, ze herri kohesio ez gara inora iritsiko, ez dugu aurrera pausorik emango, eta guretzako kohesio hori garatzeko hezkuntza maila izantzateke tresna oso egokia erabili beharko genukena, Guk erakunde desberdin arteko mahai bat planteatzen dugu, eskoletako komunitate dituen azkenean arlo desberdin guztiak batzen dituen mahai bat planteatzen dugu, eta, pixkatxo gutxi gora bera argi gelditzen, azkenean gure planteamenduak ez dira partiden inguruan, desberdintasunak ez dira partidetan gelditzen baizik, eta pixkatxo bat gobernantza ereduarekin dauka zerikusi gehiago, eta behintzat gure apostu izango da beti herri mailatikan etorkizuneko erronkei aurre egitea. Maialen, zuria daitza. Guk gaur onartuko dian aurrekontua 19.294.749 eurokoa izango da. Aurreko urteakin alderatuta 9%ko igoera daukate aurrekontu hauek eta 1,5 milioi gorakada bada. Uste dugu horrek ematen digula margena gauzak ondo planteatzeko. Gure helburua aurrekontu hauek aurkezterakoan hasieratik da herritarren ongi izatea bermatzea, legealdi osoan hola adierazi dugu eta gurekintzek hori erakutsi dute, bizi kalitatea hobetzen jarraitzea eta batez ere herri aurreratu bat
izateko bide horretan jarraitzea. Bai sozialki, ekonomikoki jasangarria izango dana eta guretzako garrantzitsua dana dauzkagun zerbitzuak mantentzia eta hobetzea ere bada gure helburuetako bat. Bizi dugun krisi egoera honek danori eragiten digu, herritarrei eragiten die, baita udalari ere bai, udalan bere eguneroko jardunari, eta horrek eskatzen digu erabaki batzuk hartu behar izatea, baina hala ere uste dugu aurrekontu ausart batzuen aurrean topatzen gerala. Kontuan eduki behar dugu personal eta langileen gastua aurrekontuan 37% dela, 5.196.000 eurokoa da personalari bideratze zaion aurrekontua. Gastu arruntatan juten dira 44%, 8.300.000 euro, eta hemen nire ustez udalan eragina edo markatzen duten beste biak dira bai diru laguntzak, azkenian diala herritarrekin, eragileekin, elkarlanean itzen ditugunak 15% suposatzen dute, ia 3 milioi euro dira, inbertsioak baino gehiago dira diru laguntzetan beste modu baten inbertitzen degun hori, eta inbertsioen kasuan 2.600.000 euro dira, 14% izan da. Beraz, nik uste hor markatzen dela datu objektibotan udal honek bere aurrekontuetan zer ematen dion pisua, ez? Inbertsioak garrantzitsua dira, baina garrantzitsua da guretzat elkarlana eta hartu eman hori eukitzea herriko eragile desberdinekin, eta hori ikusten da aurrekontu hauetan. Guk legealdi honen hasieratik defendatu duguna izan da herritarrak erdigunean eduki behar ditugula, eta beraien ongizatea bermatu behar dugula. Horretarako 2023ko aurrekontuen aurrean kokatzen gera, aurrekontu hauek ziklo bate itxi behar dute, baina aro berri bat ere bai irekitzen duten aurrekontu batzun aurrean topatzen gera, eta uste dugu horri konpromiso heldu behar diogula eta hala egin degula. Proiektu estrategiko edo inbertsioak behitzen baditugu, garrantzitsuenak edo dia, Kinkonsu izan lehenengo fazia dago, 870.000 eurokin, Urasandiko biala 350.000 eurokin, Pedro Mugureza edo Usetxekaleko eskolen ereizketa 350.000 eurokin, Arriaga poligonoan 3. fazia 350.000 euroko partidakin, Elgoibar berdea batitzeko 1.000 euro sartzen dira bai ekiolan, trantsizio energetikorako eguzki kooperatiban sustatzaile izango gerala kontuan eukitza, Olaizagan plaka fotovoltaikoa jarriko dira, eta argiteria publikoa ere bai horretaz aparte LED sistema dunera bideratzeko ingo da ahalegina. Kaleen konpoketa eta urbanizazioa 200.000 euroko inbertsio izango da, landa gunetan egingo dian inbertsioak 180.000 eurokoak, igogailu eskailera mekaniko irisgarritasun horretan 85.000 euro, jolas parken inbertsioak 2022 izan da urte importantea, baina jarraitzuko dugu 20.000 euroko partida batekin, eta teknologia berriei begira 40.000 euroko partida bat. Honekin jarraitzeko, eta lehen esan dut, aurrekontua igotzen da 9%, baina gizarte ongizateko partida 11% igotzen da, 1.800.000 euroko igoera daka gizarte zerbitzuetan markatzen dugun partida orokorrak. Nik uste legealdi guztian zehar hor jarri dugula fokoa, eta 2023ko aurrekontu hauetan ere hor dagoela fokoa, eta hori erakusten dute aurrekontuak. Eguneko zentroa usteburuetan emango du zerbitzua, mendekotasuna dakaten edo arriskuan dauden adinekoentzako autonomia sustatzeko zentro berria aterako da. Elkartei bideratutako diru laguntzak ere hor badaude, etxez-etxeko laguntza zerbitzu aterako da 280.000 euroko partida batekin, gizarte larrialdietako laguntzak 200.000 euroko partida dakate, eta gero pertsona nagusiei lotutako programak, bazterkeria egoerari lotutako aktuazioak, edo osasun programak ere sartzen dira bertan. Hemen argi utzi nahi dut, eta uste dut urte guztietan hola adierazi degula eta hola egin degula urtea joan ala, guretzako gizarte zerbitzuetan markatzen dugun aurrekontua beharren arabera egokituko dugu beti. Beharra baldin badao, urteko edozein momentutan partida horiek handitzeko inoiz ez da arazorik egongo, eta hola erakutsi dugu urte guzti hauetan zehar. Badakit oin esango diazuela, aurreko urtean 2022an jeitsi genula, beharrik etzabalako egin zen, gizarte zerbitzuetako langileekin horrela baloratuta zorionez Elgoibarko udalak etzuan behar gizarte zerbitzuetan zeuden laguntza horietan
gehiago sartzea, 2021 kontrako gertatu zen, eta handitu egin genitxun partida horiek. Beraz, guretzako importantean gizarte zerbitzuetan da prestutasuna zein dan, eta behar dan une oro egokitzeko gaitasuna erakutsi degula legealdi osoan zehar. Sustapen ekonomikoari begira, 120ko igoera dakan sustapen ekonomikoak, 331.000 euro izango dira. Nabarmendu nahiko genuke Aizu Ostalari Elkarteakin sinatuko dan hitzarmenak 20.000 euroko laguntza eukiko du, aurreko urteakin konparatuta ia laukoitza dalarik, eta baita ere bai merkataritzari begira garrantzitsua izango da, 50.000 eurora igoko degulako beraieri zuzentzen den partida, guretzako hori lehentasun bat dalako. Horrekin batera, aipatu beharra dago ere bai, kultura eta kirolian azken urteetan momentu zailak bizitzea tokatu zaigula, COVID-ak asko kaltetu zituen zailak izan zian azkenian ezabalako margenik hor eragiteko, eta uste dugu oraingoan apustu berezi bat beharra zagoela, eta kultura suspertzeko 1,5ko igoera eukiko du partida honek, 1.182.000 euroko igoerarekin, eta kirol patronatuan kasuan 126ko igoera eukiko dute partidak. Beraz, uste dugu, herritarrei begiratzen dieten aurrekontu batzun aurrean gaudela, kontuan eduki behar dugu, aurrekontua orokorrean 8,85 igotzen bada gizarteari begira dauden zaien aurrekontuak desente gehiago igotzen diala, eta horrek erakusten du non jartzen dugun fokoa. Eta nik uste horiek datu objektiboak diala, eta gero bakoitzak izenduan irakurketa horretan oinarritu beharko litzatekela. Oposizioak esandako eri heltziarren Podemosek esaten du forma hobetu dela, guretzako horrek teknikarien lana eskertzia eskatzen du, eta guretzako ere bai, baina horrek ere laguntzen du politikarien jarduna, gu guztiona, guri ere bai asko laguntzen dugu, baina uste dut oposizioari ere bai, aurrekontu horiek ulertu eta proposamenak itxerakoan, gure eguneroko lanean errestasun bat ematen digutela, eta uste dut forma horretan, baina baita fondoan ere bai, danon borondate bat dala, beraien lana da, eta eskertzekoa, baina dan hori eragiten digu, eta guk ere hori nahi dugu. Bai guk eta bai oposizioak aurrekontu hauek hobeto ulertzea, eta nola ez, herritarrak diala gure helburua ondo ulertzea. Gero kritika da, presupuesto hauek, aurrekontu hauek, que se presentan cerrados. Los presupuestos se cierran hoy. Los presupuestos los aprobamos hoy. Hasta hoy tenemos margen para hacer propuestas, que en el caso de Podemos así ha sido. Y creo que hemos tenido tiempo a debatirlas. Y yo aquí sí que haría una pequeña crítica a eso que dices, que durante el año seguiremos haciendo, sí, pero para nosotros lo más importante y lo estratégico y lo estructural se decide hoy. Porque luego durante el año queremos hacer cosas y a veces llegaremos y otras no, porque ya hoy, en cifras generales, decidimos en qué nos vamos a mojar durante el siguiente año, ¿no? Y luego dices, porque hay cosas que dijimos que íbamos a hacer no sé cuándo y se van a... Claro, es que a mí si me vienes en junio del 21, pues depende de cómo esté mi presupuesto y la ejecución que lleve, pues igual lo tengo que pasar al 22. Para mí también durante el año se me pueden ocurrir cosas, pero el presupuesto es el que aceptaremos hoy para el 2023. Que luego habrá cosas que tardan más, que de un año para otro nos han hecho, acepto la crítica y las iremos trabajando, pero también creo que lo que hoy no se propone durante el año es un poquito más difícil que hoy sacarlo adelante, tanto por vuestra parte como por la nuestra. Los desacuerdos que podamos tener, pues por eso estamos en puntos diferentes, partidos diferentes y en el ayuntamiento en grupos diferentes, y es algo a respetar y cada uno que defienda las suyas. Arianari eskerrak eman, uste dut erreza izan dela, akordiora iristea, uste dut hartu dugun dinamika legealdian zehar ona izan dela, eta hola jarraitzea espero da bukaerara arte, uste dut desberdinen artean ulertzea dela hemen bilatu behar duguna, eta gure artean behintzat hola izan dela uste dut, eta eskertu eukitako disposizioa eta iritsi geran akordio hori eskertzekoa bada. Eta EH Bilduri begira, esan zuen kritikak nahiko tokizkanpo daudela esan dezakegula. Uste dut informazioa duala hilabete daukazuela, baina aurrekontuen dinamika 4. urtez martxan jarri dugula. Eta aurrekontu batzuk ez dira bakarrik
udalan gobernuan gaudenak proposamenak egiten ditugune arte itxoiten egoteko modukoak. Urtean zehar, gure lana da, gurea baita ere, gobernatzen gaudenak edo gestionatzen gaudenena bada, aurrekontuak, urrengo aurrekontuak nolakoak izatea nahi dugun. Azken hilabetea da gure artean ados jartzeko momentua, baina lan egin bakoitzak urte guztian dauka horretarako gaitasuna. Uste eta aurrekontuen eskema orokorra ulertu baldin badegu, hori egiteko bidea ez dela zaila. Guk herritarrei proposamen hau helarazi genien, guk esan deten bezala aurrekontu honen 15% herritarrekin, eragileekin egiten dugun elkarlanera bideratzen da zuzenean, eta hori da gure lan itxeko moduak. Guk bertan markatzen ditugun diru laguntza lerro guztiak, elkarlanean martxan jartzen ditugu, eta hor jarraituko dugu. Gure borondatea da, desberdinekin, eragiten dutenekin, herri honetan gauzak egiteko borondatea daukanekin, herria hobetzeko gogoa daukan edozeinekin, proposamenak entzun eta aurrera eramateko, eta hori datu objektibotan ikusten da. Aurrekontu zaharkitu baten aurrean gaudela. Uste dut, aurrekontua erabat aldatu degula, aurrekontua egiteko modua erabat aldatu dela legealdi honetan, eta azkenengo aurrekontua izan da legealdi honetan, guretzako importantiena da, emandako hitza betetzeko falta zaizkigunak martxan jartzea. Eta hori izan da, gure helburua ziklo hau ixteko. Jakineko genukena da, zuen kasuan, zein dan proposamena, ze uste dut, lehenengo urtetik ona, gero eta proposamen gutxio jaso diala, eta kritikara gehiago mugatu dela. Zalantza daukagu zein dan, zuen proposamena legaldiko azken urtean herriari begira. Ez dugu ezagutu, eta ez dugu ezagutzen. Aipatu duzue, gizarte politikan ez dugula postu nahikoa egiten, aldaketa klimatikoa eta trantsizio energetikoan ez dela nahikoa egin, hizkuntza politika, gizarte politika, ez daudela behar bezala jorratuta, herritarren partaidetza falta dela. Uste dut, aurrekontuak benetan serioki hartzen baldin badia, hori ezin dela esan. Beste modu batera egin daitekela, bale, baina hori izanik egiten, datuak dira. Hau ez da gero horrekin zirakurketa egiten dezun, baizik eta oinarrian zeintzuk dian datuak argi daude. Aurrekontua hartu eta ulertzea da. Ez dakigu, ez dezuen lanketa hori egiten, ez dezuen egin nahi, beste joko baten sartu zeraten eta ez eraten hor sartuko, baina guk ez dakigu zein dan zuen benetako proposamena. Guk argi dakagu, hauteskunde kanpainan esandako guztiari bukaera eman nahi diogula urte honetan, eta horretarako markatu ditugula aurrekontu hauek. Hori esan behar da ere bai, oso legealdi zaila eta aldakorra izan dela, eta horrek suposatu duela guk markatutako estrategia garrantzitsuenak aurrera eramatea ere bai, zailagoa izan dela. Eta horrek eraman gaitu erabaki ausartauak hartu behar izatera. Baina uste dut, lortu degula, bai udalak dakan egoera finantzieroagatik, eta baita danok egin dugun esfortzuagatik, esandako guztia betetzera edo betetzen jarriko degula, eta gainera gauza berriak egiteko gaitasuna eduki degula. Eta hori erakusten dute aurrekontu hauek. Eta orain, hau esateko datuak jarriko ditut mahai gainean. Gizarte politika ez dela behar bezala egon. 2019-tik 2023 zenbat igo da gizarte politiketako partida. 47,29. Zenbat igo da gazteriako partida. Gazteen begira ez dela nahikoa egin. 46,6 da gazteria sailak igo dana. Kontuan eukita gazteria sailan lehen berdintasun teknikaria sartze zala eta ateren genuela personal gastu hori. Eta hala ere gazteria saila 46,6 igo da 4 urtetan. Gazte zerbitzuak hobetu inditugu, bai ludotekia eta bai gaztelekua lizitazioa hobetu indegu. Begiratzen badugu, hizkuntza politikan 10% igoera egonda, eta kontuan eduki behar dugu, aurten beka ez dela sartzen eta horrek gora egiten duela. Uste dut, zuek hartu dezuela adostasunera ez iristeko jarrera hasieratik, horregatik ez dezuela proposamenik egin, urtez urte India eta aurten ez dugu zuen partetikan proposamenik jaso, ezin dugu ulertu jarrera hori, ez dakigu zer nahi dezuen herri honentzat azken urte honetan, eta jakin nahiko genuke
zein dan zuen alternatiba. Ondo dago esatea politika beste modu batera egingo dezuela, baina ez badugu ezagutzen zein dan zuen proposamena, zaila izango da hori egikaritzea. Nik uste dut ekintzak diala markatzen digutenak nun gauden gutako bakoitza. Eta uste dut EH Bilduri ekintzak erakutsi diotela zenbat eta gehiago gerturatu gutxio dauala. Madrilen akordioa daun 40 milioien truke. Gizarte politikak hangoak eredu hartuko ditugu. Nafarroan akordioa da. Hizkuntza politika hango hartuko dugu eredu bezala, Elgoibarrerako. Euskadin 400 milioi eskatzen dira. Espainian 40. Adostasunan truke. Eta Elgoibarren ez dau proposamenik. Eske zuma itzen zuaz, gerturatzen zuaz, eta gero eta eduki gutxiago dago. Eta erakusten duana da benetan, ez dezuela eduki izan sartu nahi. Eta hori da guk zuen jarreratikan jasotzen deguna. Guk argi utzi nahi dugu, jarraituko degula gure bidean, akordiorako bidea topatuko degula, desberdinen artean adostasunak topatzea dela gure helburua, eta aurrekontu hauek datu objektibotan hori erakusten dutela. Bueno, bigarren buelta bat egingo du, nahi baduzue berriz ere, txikitik handira. Ebaristok, Arianak ere, Aitziberrek zauz esateko. Bueno, lehen da bizi Jaurlaritzako aurrekontua eta Madrideko gaiak eta aipatzen etzako ez daka zentzurikan hor gai horretan sartzea, nik zuren buruari galdu berko zinioke zergatik aneziat iristen EH Bildukin akordiotara legebiltzarrean. Hori nik uste zuk galdu berko zinukela zuen buruari, ze guk gai gera negoziatzeko eta adostasunetara iristeko zuekin ezik. Zergatik izango dan, nik ere zuen buruari galdu beharko diozue. Gero, guretzako aurrekontu hauek azkenean marketing hutsa da planteatzen duzuena, partaidetzatik kanpo egindako aurrekontuak dira, ez dutelako herritarrekin aurretiko informazioa aurrekontuei buruz planteatzen duzuna azkenean diru laguntzak ematerakoan herritarrekin partaidetza erabili dela, hori azkenean dira akordioak edo diru laguntzak eskaintzeko paseo proiektu daukasun eta horren buruan hitz egin eta horri diru laguntzak emate hori ez da partaidetza. Behintzat guretzat ez da hori partaidetza prozesua. Gero, gizarte lerroak igo dituzuela esaten duzutenean, zerbitzu gehiagoren externalizazioa edo privatizazioa da azaltzen duzuena. Ludoteka, eguneko zentroaren asteburuko zerbitzua, familia tratamenduko planaren esleipenak aurre ikusten dira, azkenon kasuntan ere, aurrekontua eguneko 50 igo da, baina zerbitzua privatizatzeko. Gero, argumentatzen dezunean, azkenean, ongizate arloan ez dela eskaerarik erantzunik gabe galditzen, klaro, gehiago behar denean, ateratzen duzute hemendikan, sartzen duzute hemen, transferentzia bitartez, eta sobratzen baldin bada, kentzen dugu hemendik eta ipintzen dugu hor. Total, beste zerbitarako erabiltzen da. Horrek adierazten du azkenean, partiden barruan ez daudela zehaztapenak, azkenean. Izan genuen gurrian horren adibide bat, gizarte arloko hainbat partida murriztu zirenean, eta zuk aipatu duzun etxeko zerbitzuan, iaz zeukan, iaz ezen guzti erabili, aldiz aurtengo aurrekontuan partida hori tamaina handi baten igotzen da, jakin gabe, erabiliko den edo ez, beraz, horrek azaltzen du azkenean, partida horren zehaztasun falta. Bestalde, gero, irigintzarloan, aurrekontuko zatirik handienak Kinkoneko zubian partidara doa, alarekin koneko zubia ez da ikutuko. Naiz eta Urasandiko auzotarrek hori eskatu legealdia ziren, baina orain dirua jungo da Sarregoitza berri horren irisgarritasunerako obretarako jungo dira 830.000 euro horiek. Urasandiko auzotarrek nahi zuten azan irisgarritasuna, beraien azkenean erdigunearekin lotura irisgarri bat lortzea nahi zuten, baina oraingoz ez dute ezer izango. Gero atera duzute, besapetik atera duzute Urasandiko bialan proiektua, baina auzotarrekin partekatu gabe, beraien iritzia konpartitu gabe. Eta udal gobernuan zaten duzuten bi alderdiek, adibidez, azaldu zenuten proiektu hori, proiektu estrategiko bezala, proiektu garrantzitsu bezala, eta PSE gainera bere proiektu izar bezala azaldu zuen, eta gainera bazaukan aukera proiektu hori aurrera eramateko. Baina, aldiz, gelditu dira Urasandiko auzotarrak, beraien eskaerak bete gabe. Hau nahi zuten, Urasandiko auzotarrak nahi zuten azanaz, alde batetik zubia konpontzia, geltokiko eskilarak horiek kentzea,
eta herri-eskolako eremutikan lehun aldera irten bide bat izatea. Bere garaian, aspaldi herri batasunak ere planteatutako gai bat zen, baina hori momentuan auzotar horiek ez daukate zer ondikan. Zuen lehentasunak beste leku baten kokatu dituzuelako. Gero, ekiola enpresa pribatu bati, 40.000 euroko abala ematen diozue. Abala zergatik, zertarako, zein da proiektua, ze hau ez da inongo batzordetik pasatu, gai hau. Despacho baten erabaki dozu azkenian, hitzarmen bat enpresa pribatu batekin, eta ez dakigu ze terminetan da zertarako. Komunitate energetiko bat azkenian da autokonsumo partekatu bat, baina zerbait gehiago da. Osea, herritarren komunitate indartzeko eta implikatzeko forma bat da, eta energia demokratizatzeko forma bat da. Oin, petatxoak jartzea, polikiroldegian plaka jartzea, ondo dago. Horrekin konformatu behar gera. Jakinda, mintxetako teiatua enpresa pribatu bati, ez dakigu zein dagoen alokatuta, ez dakigu zein dagoen alokatuta. Eta orain plaka berria jarriko dira, guzti plaka berria jarriko dira, jakinda lehendikan jarrita zeudenak, ez dutela ura berotzeko, ez dira kapaz ura berotzeko ere ez. Beraz, hemen planifikazio izugarria ageri da. Gero, Karakateko plan berezi ere hor dakagu, ez dakigu noiz burutuko den, ez dakigu noiz iritsiko den pleno honetara. Ez dakagu horren berririk, baina plan berezi hau gauzatzeko ekintzak edo programa edo partida batzuk ere aurrekontuetan ez dira azaltzen. Osa, guretzako jasangarritasunaren aldetikan, hain garrantzitsua izan detiken plan baten, ez daka errekurtzorikan aurrekontu hauetan. Beraz, hemen ere itxarotea tokatzen zaigu. Gero etxe bizitza. Ikusi genuen azkenean, agerian heldu zen, azkenean zuen etxe bizitzan diagnostikoa mugatzen zela 7 lerroko horri batetara. Guk planteatu genuen alor honetan proposamen bat, baina zuek dana zuen erara eta bakarka egiten nahi duzuenez, tira, jarraitzen dugu. Etxe bizitza eta gazteen politika diru laguntzetara mugatu behar da? Gure ustez ez da nahikoa. Eta aurkeztu berri duzuen emantzipazio plana, ikusita bestean nola junda, ematen du izango dela bestean hildo berdintik joango dela, plan berdina. Gero, kultura partidan ditu duzuela esaten duzuenean, berriz ere bai, dutzi zaigu azkenean, jaietan pandemia horretikan zegoen gastu maila errekuperatzea hori ez dela kultura sustatzea. Ez dago kultura programa berririk. Kultura sustapenez da jaietako kontzertu baten gastu handitzea. Izango da, kultura sortzaileen laguntzea, bereien eskarak bideratzea, bereien lan erraztea, zergatik ez dago sortuta kultura kontseilua. Eta Itagirreko kulturguneak ez luke behar plan estrategikoren bat? Gero euskarari dagokionez, partida igo duzue, hemen ere ambizio falta igartzen da, euskara plan bat ari gera lantzen, eta ez dago zentratuta, ez da gertzen ekintzak plan hori garatzeko, ez dago, azkenian, pizkatxo bat prebizio paralelo bat egiteko, ez dago ezer. Zertarako egingo dugu plan bat, gero ez bali ba ekintzetan zehazten ez dago zentzurik. Hemen ere bai hezkuntzan eta bai euskara arloan plan estrategiko bat faltan botatzen dugu. Beraz, guretzat hori ikuspegi murritza, batez ere bai hezkuntza mailan aisialdiaren mugatuta, ondikan ez dakigu ere aisialdiaren diagnostikoa eginda eta noizko egongo den ere ez. Beraz, uste dugu zuen kudeaketa eredua herritarrei garesti ateratzen zaiela, eta kudeaketa itxi horren ondorioz ere bai Usetxe kaleko Muguruza eskola eraitziko duzue, herritar guztira den ondare bat, ondare publiko bat, ondikan ez daukagu eraikin horren eraisketa justifikatzen duen txostenikan, zaigo gezarri iritsi, guk uste erabaki horren eskumena herritarrena izan beharko luke ere bai, ez zuena bakarrik. Eta eztabaida hori herritarrei ukatu egin diezue. Eraikin publiko horren onura soziala kuantifikatu duzue? Ez dut uste. Zabor bilketan. Herritarrek oraintzen dutenak ez daka isladarikan errealitatean. Kaleak daude, zikinak. Kontenedor selektiboak falta dira, zaborrontziak falta dira. Eta, gero, deitzen dozunean
mankomunitatea esati zutenean, bueno, ez dago kontenido nahiko eta bota dena errefusara, ja da el remate. Kalen asfaltazioa, jarraitu dezakegu, osea, auzoen irisgarritasun falta, mantenu falta, zerbitzu falta, osea, jarraitu dezakegu, luze jarraitu dezakegu, baina, bueno, beraz, zuen hildo politikoa zein dan aurrekontu hobetan agerian gelditzen da, aurrekontuak izan dituzuen gordeta, eta, bueno, datan egin da zekazu dien, orduan da atera ja kanpora. Eta gero zati zuen proposamenak egiteko, bueno, guk proposamen ez dituzu egiten proposamenak, guk hainbat proposamen egin ditugu. Eta batzordean gainera, esan dakoan, saber zaudeten prest, gurekin jartzeko, negoziatzeko, adosteko proposamenak, gure proposamenak oso ezagunak dira, ez dakigu. Ez dakigu da erantzun bat, ez dakizue jarriko zereten gurekin negoziatera, hitz egitera da adostera zerbait, ez dakizue. Horriz baldin bakizue gaitxi gabiltza. Beraz, ez esan gure proposamenen zai zaudetera zer da egia. Gobernantza da, ulertzea, ez diola xola, azkenean, proposamenak nondik handatozen. Salerratetik edo bestetik handatozen. Baina, proposamenak baldin badira, egingarria, baldin badira, bideragarria, bueno, mintzat aztertzea merezi dute. Eta, bueno, azken itzazuena izango da, eta esango duzue, dana ondo dagoan herri badala, zerbitzuak, bueno, dana gertatu, herritarrak dana gertatuta daudela, dana oso ondo dijoala, eta horregatik, adibidez, osasun zentroko zerbitzua berreskuratzeko eskaien aurrean, zuek anbulategi berri bat planteatzen duzue. Hori da zuen eredua. Beraz, guk uste dugu hobetu beharreko asko daudela, aurrekontu honetan, eta ez diotela herritarren beharri geltzen. Horregatik guk kontra bozkatuko dugu. Bukaeratik hasiko naiz, ze harritxuta utzi nazu, ezin dut ulertu, proposamenak gu ez gaudela zuekin esertzeko prest. Ingo dugu errepaso bat, zenbat aliz eskatu dizugun elkartzeko ni neu. Azkena ingo hau da, orain eztabaidatuko dugun euskeran eguneko adierazpena, zein saiatu da akordio batera iristen? Zein izan da hirugarren testu bat proposatu duana eta mahai gainean jarri duana, eta horrelako adibide asko jarri ditzakegu. Gu bai gaude proposamenak entzuteko prest. Ebaristok ekarri ditu proposamenak, landu ditugu, batzuk onartuko dira eta beste batzuk ez. Jon Pelik lehenengo urtean proposamenak aztertu inzian, batzuk onartu zian eta beste batzuk ez, eta horretarako gaude. Eta hori nahi dugu, eta horretan jarraituko dugu guk, proposamenak entzun nahi ditugu eta horrera atera nahi ditugu, eta batzordeetara horretara juten gera. Baina ez dakigu zeintzu dian zuen proposamenak. Oin ere, hartu dut zuek esandako gauzapia dana da gure kontrako kritika bat. Zure hitzartze guztia da, EAJ kudeaketan kontrako kritika bat. Dana, ez dakigu EH Bilduk zer nahi duan. Ez dakigu. Dakigu, zaudetela privatizazioan kontra, gizurra dela. Zerbitzu publiko guztiak publiko izaten jarraitzen dute. Badakigu, parte hartzea uste dezuela beste modu bateran zein da modua. Ez dugu ezagutzen zuen proposamenik, ez dezuen mai gaineratu proposamenik. Orduan, esandako guzti haueri polik-polik erantzuten joango naiz. Ze uste dut erdisa baino gehiago erantzun ona merezi dutela. Baina ez dakagu proposamen bat bera ere, Elgoibarko EH Bilduk zer nahi duan Elgoibarko herriantzako. Nik ez dut esan herria oso ondo dagoanik eta ez da nik ezer berririk egin behar. Gauza asko daukago egiteko eta horregatik gaude lanean. Eta hasieratik esan dit. Guk nahi deguna da herritarren ongizatea bermatu eta herri honek aurrera egitea eta hobetzia. Gure helburua herria hobetzia da eta horretarako dauzkagun zerbitzuak mantendu eta hobetu nahi ditugu. Eta hori dira aurrekontu hauek. Gauza asko in daitezke, hobetu daitezke eta hori da guk ingo deguna. Eta proposamenak entzun ingo ditugu, por supuesto. Beti entzuten ditugu proposamenak. Ez daukala zentzurik lehenengo kritika Jaurlaritzaz hitz egitea. Erabilidet zuma, esateko, zer dan Madrilen egin dezuena eta zer dan Elgoibarren egin dezuena eta bidea zein izan dan. Elgoibarren ez dagoen proposamenik akordio batera iristeko. Zuen hasierako jarrera erabakita zen eukaten lehenengo batzordera eseri zinaten momentuan. Hori argi gelditu da, ze gaur oraindik ez dakigu EH Bilduk ze proposatzen duen aurrekontu hauen aurrean. Dakigu zeren kontra zaudeten, guk egiten dugun guztiaken kontra. Baina alde ez dakigu. Partidetan zehaztasun falta dauala. Uste dut, eta lehen aipatu dugu eta Ebaristok balioan jarri du, izugarri aldatu da
aurrekontua egiteko modua eta partidak zehazteko modua. Izugarri aldatu da. Udaletxe honetara sartu ginenetik ona. Eta horrek erresten du asko gure jarduna. Eta hori eskertzekoa da bai langileri, baina baita horretan arduradun egon dian personak hartu duten konpromisoari. Kinkoneko zubia, ez dezuek obra ulertzen. Obra beraz dezuek ulertu. Obra bat osorik da, 2 fasetan, eta hoin burutuko da lehenengoa, eta hurrengo urtea, eta 2024 izango da, 2. faseana. Ez da modurik obra hori fase bakarrean egiteko, eta 2 fasetan egingo da. Biala, ez dala elkarbanatu. Zerate egon Urasandiko auzotarrekin? Segu beraiekin adostutako bial bada, legealdi hasieratik beraiekin lantzen ari geran proiektu bada. Hori hola da, eta badakite zertarako aprobetxatu nahi dugun bial hori, eta beraien eskaera asko bideratuko dira bial honi esker. Zehazera asko hobetu ingo dira, zabalauak izan alko dira, irisgarritasuna hobetuko da, eta guzti hori hobetzeko biala dator. Eta guk hori beraiekin egin dugu. Zuek esango dezu ezetz, zueri beste gauza bat esan dizuela. Seguramente horrelako auzo handi baten danetik egongo da, baina guk auzotarrekin landutako proiektua dela, hori ezin daukatu, eta ez daukagu inungo arazorik hori hola dela esateko. Ekiola. Abal berdina jartzen dugu guk, eta abal berdina jartzen du Zumaiako udalak eta Azpeitiko udalak. Abal berdina. Kooperatiba sozial bat da, eta udal desberdinak atxikitzen nahi gera ekiola bezalako proiektuetara. Eta hauek, proiektu hauek, lehenengoak izan zian Azpeiti eta Zumaia honekin ateratzen eta hau defenditzen. Eta guk uste dugu, beraiek bezala, proiektu hon bat izan daitekela, eta abal berdina jartzera guaz gu, Zumaia eta Azpeiti. Karakateko plan berezia. Irakurri dezu eta zer suposatzen duan administratikoki planak? Ze puntutan dauan eta zer dan aurrera eramango dan, eski batzutan uste dugu, ez dezuela benetan administratiboki suposatzen duana ulertzen horrelako plan berezi batek, ze behin da berriro azaldu dugu eta punto berdina jarraitzen dugu. Emantzipazio plana urten da eta berdina da, ez da urten. Emantzipazio plana hendik ez dugu atera. Emantzipazio plana itxen ari gera. Parte hartze prozesu bat egiten ari gera, gaztei galdetzen ari gera plan hori idazteko. Baina ez dugu atera, eta plan hau ez da beste baten berdina, ze lehengo emantzipazio plana izango da Elgoibarren. Jakinaiko nuan, zenbat udaletan, 2022an edo 2023an, edo 2024an, jarriko dan martxan gaztei begirako emantzipazio plan bat. Ekarriko dugu, hemendik urte batera edo bira, horren inguruko gogoeta bat. Aber zenbat udalek ipini duten horrelako prozesu bat martxan, gaztei begira. Eta lehen esan dut, gazteriako partida 156 igo da. Emantzipazio plan hauek hirigintzatik bideratzen dira. Ez dira ez da sartzen bertan. Eta partida honak dira ere bai, gaztein arazoei aurre egiteko. Kulturan partidak beti mantentzen diala. Begiratu dituzue partidak, benetan? Ez ezin sinistu ditzen dezuen kritika eta aurrekontuan datozen partidak nola idatzita dauden gauza berdina esatera etortzean. Euskera plana. Euskera planak ez dauka partida konkretu bat. Hori izango zen euskera planaren katastrofea. Euskera plan batek partida bat eukitzia. Euskera plan batek euki baditu udal guztian partidetan euskera inguruko gogoeta inda eta modu transversal baten egon behar dira. Eta hori horrela izan behar dela sinistuta gaude. Ez da egongo euskera planari zuzendutako partida bakar bat inoiz. Ze uste dugu hori izango zala, bai udal mailan eta bai herri mailan, akats oso handi bat. Hezkuntza maila izaera ikuspegi murritza daukala eta ez dezuela ezagutzen diagnostikoa. Aurreko batzordean nik azaldu nuan diagnostikoa ze fasetan zauan kronograma azaldu nuan eta esan izuen gauza gehiago zaukagunean ekarriko genula. Ematen du persona desberdina zatoztela batzordera eta plenora. Nik ekarri nuan taula bera eta hitz egin duen gero diagnostikoa hitzen ari zala eta potentea ematen duala eta ikusiko degula horren emaitza zein den eta oin datu bilketakin hasiko ginala. Pedro Muguruzaz hitz egin da. Pedro Muguruzak auzotarrak ezagutzen dute parte hartze prozesu bidez egiten ari den proiektu bat dalako. Eta gola azaldu degulako hasieratik eta horrela izango dalako. Ez dugu ulertzen
egindako kritika. Eta niretzako kritika honena gure kudeaketan garesti urtetzen zaizue. Legealdian lortu duzuen gauza bakarra 60.000 euroko liberatu bat eukitzea da. Hori ez da garestia? Eta gero, hona etorri, pleno honetara etorri, eta ez eukitzea proposamenik herritarrentzako, zenik ez da jartzen kolokan 60.000 euro izan behartean, zenbat izan behartean liberatu bat eukitzea oposizioak, baina argi dagoena da, diru hori aprobetxatu inbarko litzatekela, eta gaur ez dela hori adirazi pleno honetan. Oso argi gelditzen da. Ez dau proposamenik, nola izan daiteke hori. Uste dut, gure jardunakin, eta hemen aurrekontu hauetan, dauan partida bakoitzakin gure esku dauan guztia egiteko, daukagula konpromiso hartuta. Eta gure bete beharra da, eta horretan ari gera eta jarraituko dugu. Baina esatea garesti urtetzen dela, iruditzen jata, oso fuertea. Bukatu ingo dut, lehen bukatu duten bezala, guretzako importanteena da adostasunak bilatzea, herri eragileekin elkarlana egitea, eta hori da aurrekontu hauek erakusten dutena. 15% inbertsioak baino gehiago transferentzietara doaz, eta hori dira diru laguntzak eragileekin egingo ditugunak. Hori izango da gure bidea, guk ez dugu besteena kritikatzeko erabiltzen hau, guk gurea balorian jartzeko erabiltzen dugu, baina zuek gaur ekarri dezuen honekin, uste dut, eztabaidara sartu behar ginala, ze ez dezue proposamen bat bera egin, eta dana izan da gure jardunan kritika. Dana. Ez dago proposamen bat bera ere apuntatzeko modukoa. Bueno, bigarren bueltia pasauta, bozkatu ingo dugu. Bueno, orduan proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioak, 9 alde, 6 aurka eta abstentzio bakarra. Laugarren puntua, 2022ko enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak, Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak diruz laguntzen dituena gauzatzeko Elgoibar, Sololuze, Mendaro, Deba eta Mutrikuko udalen artean burutzen den kudeaketa Debabarrenako lurralde eremuaren esku uzteko hitzarmena onartzea. Proposamenen aurrekaria kontuten izan da, osoko bilkurari proposatzen zaio onoko akordioak arditzala. Lehenengoa, enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak, Lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak diruz laguntzen dituenak, gauzatzeko Elgoibar, Sololuze, Mendaro, Deba eta Mutrikuko udalen artean burutzen den gestioa Debabarreneko lurralde eremuaren esku uzteko hitzarmena, gehienez ere diruz lagungarria izango den 185.789 euroko zenbatekoa izango duena onartzea. Bigarrena, alkate lehendakari Andreari, eskumen ematea Elgoibarko udalaren izenean adierazitako hitzarmena sina dezan, eta hirugarrena, Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean hitzarmenaren testu osoa argitaratzea. Ez baldin badago ezer aipatzeko, bozkatzera joko genuke. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, batez. Bosgarren puntua, 2022ko ordainsarien igoera orokorra onartzea. Kontutan izan da errege lege dekretu batek ezarritakoa, antolakuntza batzordeak honako akordio hauek arditzela proposatzen dio udalbatzaren osoko bilkurari. Lehenengoa, 2022ko urtarrilaren bateko ondorioekin, Elgoibarko udaleko funtzionarien eta langileen ordainsarietan 1,5%ko igoera gehigarria esartzeko akordioa hartzea, 2021 urterako esarri diren urteko ordainsari osoei dagokienez. Beraz, bien baturak nolaiai ere 3,5%ko gehienezko ordainsari igoera globala finkatuko du 2022ko ekitaldirako. Bigarrena, Ane Beitia Arriola, Josu Arraiz Aranburu, Etxeber Lanberri Uranga, Andrea Arriola Ferrer, Blanca Larrañaga Iriondo, Ariana Nogales Babarro,
eta Baristo Rodríguez Rabano pertsonei 2022ko ekitaldean jasoko dituzten ordain sarieri 2022ko urtarrilaren batetik aurrera 1,5%ko igoera gehigarria esartzeko akordioa hartzea. 2021ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariekin alderatuta eta antzinatasuna dela eta legokiekena kontutan izan gabe. Hirugarrena, 2022ko ekitaldirako udaltaldi dagozkien diru izendapenetan 2022ko urtarrilaren batetik aurrera 1,5%ko igoera gehigarria esartzeko onarpena ematea. 2021ko abenduaren 31an indarren zeuden ordainsariekin alderatuta. Eta laugarrena, arestian aipatutako igoerei dagozkien atzerapenak ordaintzea. Honi buruz zerbait esateko? Ez. Doan boskatzea. Aitzi berra daukaz esateko, aitzi ber zuria ditzat. Lehenik eta behin nahi nuan erantzun zuk egindako... Ez da erantzuteko txanda. Ez detela onartuko, nire lana zalantzan jartzea edo nire alderdian eskumena liberatu bat ukitzeko zalantzan jartzea. Gaiari buruz, baina hori zalantzan jarriko. Ez da erantzuteko txanda. Boskatzera guaz. Orduan, proposamenaren aldeko botoak. Abstentzioa. 10 alde eta 6 abstentzio. Seigarren puntua, udalkiro patronatuko 2022ko ekitaldiko aurrekontua aldatzeko bat eta bi zenbakia dituzten espedienteen onarpenen berri ematea. Lehendakariaren bi ebazpenen berri ematea da, lehenengoa da kreditu aldaketa, kreditu gehigarren bidezko aldaketa espedientea bat zenbakiduna, eta kasu honetan aldatu ziren partiden kopurua guztira 78.000 eurokoa izan zen, eta hau diruzaintzako erakinetik hartu ziren. Eta bigarren espedientea bi zenbakiduna, hau da kreditu gaikuntzan bidez bideratu zena, eta aldaketak egin ziren kopuru osoa izan da 175.000 eurokoa. Eta hau egin finantzaketa kreditu gaikuntzaren bidez, diruzarera handiagoen bidez. Eta zazpigarren puntua, 2022ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Hemen ere bai bi adierazpen dauz. Osea, irakurriko ditugu bisak, eta ingo ditugu bi buelta babeste kontuko. Osea, Maialen zuria daitza. Aitzi berritzalizu, Mercedes mikrofonoa bai. 2022ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena, adostasuna etorkizunaren giltzarri. Euskararen legeak 40 urte, adostasunaren eraginkortasuna. Autogobernuaren eskutik egin du euskarak milaka urteko bere historian ezagutu duen aurrera biderik sendoena. Euskal herritarron ezinbesteko kontzientzia eta ekimena oinarri hartuta. Gaur, Euskararen nazioarteko egunean hain zuzen ere, datu soziolinguistiko zehatzetan oinarritzen den baieztapen hori, 4 haizetara zabaltzeko egokieran baldin bagaude, zintzotasunez aitortu behar dugu euskararen eta euskaldunon historian ohorezko tokia duen ekimen bat dagoela aurrera bide horren iturburuan. Izan ere, aurten 40 urte bete ditu euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legeak. 1982an onartu zenez geroztik euskararen legetzat ezagutzen dugunak. Ugari biltzen ditu urtemuga horrek ospakizunerako arrazoiak. Arau nagusi hori baitute berme eta oinarri euskarak alor guztietan egin dituen urratsik. Hartan dituzte sustraiak eta ezinbesteko lege babesa administrazioaren, irakaskuntzaren, hedabideen, helduen euskalduntzearen, esparru zientifikoaren, lanmunduaren eta gizarte erabileraren alorretan, besteak beste hartu diren neurriek. Hartan du, zimentarri gaurko errealitatera ekarri gaituen arautegiaren legea eraikinak. Baina euskararen legeari zor dioguna agerian jartzerakoan, ezinbestez nabarmendu beharko dugu arau horri benetako indarra eta iraunkortasuna eman dizkion ezaugarria. Adostasun zabal sendo baten gainean eraikitako legea da, eta hortik datorkio besteak beste eraginkortasuna.
Asko zor dio euskerak adostasunari, eta deus ere adostasun ezari. Adostasuna baitu euskararen etorkizuna giltzarri, hondamendi luke euskarak ordea adostasun eza. Eta adostasunak borondatea du oinarri ezinbesteko. Borondatea eta eskuzabaltasuna noski, behar baitira buru bihotzetan abiaburu eta helmuga ezberdinak ditugunon artean diagnosiak eta aurrera biderako urratsak adostea. Ez da inola ere eginkizun erreza, bai ordea euskararentzat ezinbestekoa. Ausardia eta zuhurtzia orekatzea eskatzen du adostasun eraginkorrak. Hilda jaiotzen baita neurri bizkorregi zein geldoegi oro. Euskerak bai bataki aldeko egokierak baliatzen, eta badaki era berean behar denean aukera hobearen zain egotea, baina ez du neurri berean denbora inoizko larretan galtzerik. Neurri berean, baitu euskarak ezinbestekoa inorrezatzean ustea eta aurrera urrats bizi bezain sendoz egitea. Euskararen legeak berak eta haren 40 urteko garapenak erakutsi digute hori guztia, eta zinez dira horiek aurrerantzean mamintzen jarraitu behar ditugun ikasgaiak. Euskararen mesedetan. Euskal hiztunon eta euskal herritar guztion onurarako. Euskal gizartearen kohesioaren alde. Euskal herri izenari izana ematen diolako euskarak. Norabide ugaritan proiektatu ziren euskararen legean adostasunaren ildoak, eta bide horretatik jarraitu behar dugu aurrerantzean ere. Desberdinen arteko adostasunean bilatuko baitugu beti elkarrekin aurrera egiten jarraitzea ahalbidetzen duen konpromisoaren puntu kritikoa, giltzarria. Hortik kanpora euskerak galbide lukeen liskar soziala baizik ez. Atzeak erakutsi ohi duenez aurrean nola dantzatu behar den. Aukera paregabea dugu esku-eskura adostasunaren baliagarritasun praktikoa egiaztatzeko. Euskeraldia bizitzen ari baikara aurten berriz ere gure inguru osoan. Izan ere, deigarria da eta zinez pozgarria euskeraldiak biltzen duen adostasun sozial eta politikoaren neurria. Baina pozgarri eta deigarria ez ezik, baliagarri eta biderakuslea ere bada adostasun hori, euskeraren benetako ardura praktikoa bere gain hartzen duen gizarte eleanistun bat eraikitzerakoan. Hori da euskeraren nazioarteko egunean aurten aldarrikatu nahi dugunaren mamia. Euskeraren legeak erakusten digunez, hizkuntza ohiturak aldatzea eta euskeraren aldeko atxikimendua bilatzen duten ekimenetan frogatu da zein garrantzitsua den adostasunean jokatzea. Euskaraldiak adibidez, denon begien bistan agerian jartzen duenez, adostasuna du euskerak aurrera biderako lema. Erabileraren aldeko gizartearen eta norbanakoaren konpromiso tinkoarekin batera, ekimen publiko eta pribatuaren arteko lankidetzarekin batera, elkarren onespen zintzoarekin batera. Euskarak batzen gaituelako, ez inola ere banatzen, adostasunean. Etzi behar zuria daitzan. Maialen itzali mikrofona meza. Euskararen herria gara, 7 lurraldeetan zehar euskaratik eta euskaraz bizi garen 21. mendeko hizkuntza komunitatea. Biziraupena gaindituz erronka handiak ditugu osasuntsu, moderno, eraginkor eta indartsu garatzen joateko. Herri mugimendua izan da eta izan behar du euskararen normalizazioaren oinarri eta bidelagun. Eta erakunde publikoei dagokigu herritarren hizkuntza eskubideak bermatu eta bermatu araztea. Euskaltzale eta ekintzaile askoren ahaleginak ez dira alferrikakoak izan, eta euskara orain dela 50 urte baino hobeto dago. Hobeto, baina ez aski. Izan ere, euskara ez baita hizkuntza normalizatua izango gure lurralde guztietan hizkuntza ofiziala ez bada. Eta hizkuntza ofiziala izatearekin batera, hizkuntza eskubideak eremu orotan bermatuak ez diren bitartean. Ezin ukatu, azken urteotan lortu dugula Euskal Herriko lurralde guztietan aurrera urrats esanguratsuak egitea. Egun, inoiz ez bezala, euskaldunok berariazko erakundeak dauzkagula Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Alde batetik, Lapurdin, Nafarroa, Beherean eta Zuberoan bestetik, eta Nafarroa garaian azkenik. Baina ez daukagu hizkuntza politika bateraturik, eta euskara ez dugu hizkuntza ofiziala Euskal Herriko lurralde guztietan. 7 lurraldeetan ordea, euskaraz eta euskaratik bizi ahal izateko zailtasunak egon badaude. Ofizialtasunetik hasi eta honen karian hezkuntzan, osasunean, administrazioan edota eguneroko eremu edozeinetan. Euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatuak izateko unean. Hego Euskal Herriko lurraldeetan ere bada arazorik, azken kale neurketek zein azterketa soziolinguistikoek ez ezik izaten ari diren euskararen kontrako epaitegiratzek agerian uzten dutenez, Euskal Autonomia Erkidegoan indarrean dagoen euskararen legeak dagoeneko 40 urte bete ditu gainera. Ezinbestean egungo errealitate soziolinguistikoari erantzuteko eguneratzea eskatzen duerarik.
Euskararen estatusa ez dago unerik osasuntsuenean, eta honek ezinbestean marko legislatibo berriak eraiki eta estrategia ausartak aktibatzera behartzen gaitu. Herri mailako erronka dugu honakoa, euskararen erabilera ahalbidetzeko ekosistemak eraikitzeko, hezkuntzan, ingurune digitalean, lan eremu pribatuan, administrazio osatzen duten eremu guztietan, komunikabideetan. Oraindik orain ez dakigu gure hizkuntzaren egoera noraino okertuko den. Hori horrela, beharrezkoa da aztertzea hizkuntza egoerak jasandako kalteak zeintzuk eta zenbatekoak diren. Bizirauteko zorian dagoen komunitate izatetik osasuntsu bizi den hizkuntza komunitate izatera igarotzeko. Euskaraldiak asmo honi erantzuten dio neurri batean, euskaltzaleen topaguneak abiatutako proposamenak ehunka elkartek babestuak eta milaka herritarrek bultzatuak. Euskal Herria bildutik bat dugu ekimenarekin aktore nagusiak herritarrak diren neurrian eta elkarte zein erakundeen aldetik jasotzen ari den atxikimenduarekin bat eginez. Euskal Herria bilduko emakume eta gizonak egunero eta urte osoan egiten dugun moduan 11 egun horietan ere aho bizi edo belarri prest rolean jarduteko konpromiso hartzen dugu. Haize berriek ekarritako erronka berriak ditugu gurean ordea. Euskal jendartea urte hauetan zehar aldatu baita. Horregatik behar eta egoera berria erantzun ez ezik, hauei erantzuteko estrategiak aktibatu beharrean gaude, izan teknologia berrien zein adimen artifizialaren erronkei erantzuteko. Gure gizartearen errealitate eta behar berriei egokitzerakoan, edota mugimendu migratorioen erronkei erantzuteko unean ere. Horregatik guztiagatik, aurtengo euskararen nazioarteko egunari begira, euskararen hiztun ekosistema osatzen dugun guztio, hizkuntzaren biziberritzeko konpromisoa eguneratu eta indartu behar dugu. Ildo horretatik, euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetatuak eta euren osotasunean garatuak izan daitezen. Eragile guztiok ahaleginak eta bi egin behar dugu. Konpromiso zehatzak hartuz egungo eta etorkizuneko erronkei zintzoki erantzuteko. Beraz, 2022ko Euskararen nazioarteko egun honetan, gutako bakoitzak bere eragin eremutik, elkarlanean, eraginkortasunean, adostasunean, euskararen herri izaera indartu, berritu eta biziberritzeko konpromisoa hartzen dugu. Bueno, txanda bat hasiko dugu, berriz ere txikitik handira, Ebaristo, zubia gaitzan nahi baduzu. Ariana, Aitziber, zehoz ezateko. Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoan Euskararen legea 40 urte bete ditu, baina bada garaia hizkuntz politika berrien eztabaida zabaltzeko. Lege honek bere gauza onak ekarri ditu, baina une honetan ezin die egin aurre gaur egun ditugun erronkei. Onartu behar dugu une honetan euskara estankatua dagoela, euskara guztion altxorra dela eta zaindu behar dugula esatea ondo dago, baina ez da nahikoa. Kontuan izan da, euskarak gaur egun bizi duen egoera. Euskararen erabilera jaitsi egin da, Elgoibarren nabarmen, baina baita eremu euskaldunetan ere bai. Aipatzen dozue, zuen adierazpenean saltzen dozue, autogobernua eta euskararen lege hau direla bermea euskararentzat. Bermea, hain zuzen, lege honek ate batzuk zabalik usten ditu. Izan ditugu sententzia pila bat euskararen kontra. Langile publiko batek euskaraz ez jakiteak ez dituela euskaldunen eskubideak urratzen. Edo Nafarroan EH Bilduk ETB3 bertan ikusteko akordioa lortu zuenean Espainiako gobernuarekin, eta izan hor eskuin mutura etorri zen, azkenean gogor euskararen kontra joka, edo azkenengo izan den azkenean udaltzaingoek ez daukatela B2 profila beharrikan bere lanerako, ez? Beraz, euskararen lege honek ezin izan gelditu eraso guzti hauek, ez hauek eta ez etorkizuna etorriko direnak. Beraz, lege honek euskara bermatzen duela aipatzen duzuenean, ez da egia. Laguntzen duela, lagungarria dela, bai, laguntzen du. Baina argi dago lege berri bat behar dugula. Zuek euskal estatusaren alde egonda, ez dakit gai hau, zergatikan dakazu hainbeste zailtasun gai hau hemen eztabaidatzeko. Aurrera begira, euskararen normalizazioa lortu nahi baldin badugu gutxienezko baliabidea jartzeaz gain, azkenean
gutxieneko ezagutza bat exigitu beharko genuke, bermatzea lortu beharko genuke. Maialen, zuria daitza. Ez duzu ezer esan behar. Bueno, lehenengo bozkatuko dugu bat, eta gero bestia, ezta? Hasiko gara lehenengotikan. Hasiko gara kobak bialdutako guk aurkeztutakotikan. Vale. Orduan hasiko gara EAJak aurkeztutako proposamenekin. Orduan proposamen horren aldeko botoak, abstentzioak, kontra, 10 alde eta 6 kontra. Eta bigarrena EH Bilduk aurkeztutako proposamena. Proposamen horren aldeko botoak, kontra, 7 alde eta 10 kontra. 6. 7 eta 9. Zortzigarren puntua, eskariak eta galderak. Itxaso, zuria daitza. Ni jolasguneen arira, bi galdera. Batetik, ez dakite parte hartze prozesuak zetarako balio daben. Seguri, uda aurretik etorri jakun bai irakasle, guraso eta ikasle egin dago galdeketa baten, jolasgune ereduen arabera zelako nahi zaben. Dan urten zan oso argi guk legealdi guztien zehar eskatu duguna. Berdeguniak eta jolasgune naturalak. Mintxetako berdegunia eskatu zaban guraso talde batek, guk eskatu bezala, eta dana esesko. Eta gure sorpresarako, udan, bi jolasgune berritxu dira, eta kontutan hartu gabe eskari horrek. Eta hola izan da, Usuako parkia izan da lotzagarri, urten da gero diagnostikoan hori, Usuako parkia berdin-berdina, kautxo gehiago. Itxaso, bi galdera esan duzuen behartzen ditula, galdera favorez. Bai, hornixe, nire galdera da, batetik, zertarako izan da parte hartze prozesu hori, eta bigarrena da, ze pentsatzen duzue itxia 20.000 eurokin aurten? Kautxu aldatu? Ze gehiago horako ez dugu emango. Erantzungo jatzuz dago kixon bat zordin. Eneritz. Ez, nik momentu batean komentatu Daniela Itziberrek zaborraren inguruan pertsona, mankomunitatean erantzun hori izala, Josuk barrein du, eta galdera da, Sigmako poligonuan kendu iziazen, momentu batean kendut egon zian kontenedoriak berziklatzeko, eta handakagu zen enpresa guztixetako batzuk kontzientziatuta egon diazenak, kotxen eramazten zituzten zaborrak etxera, berziklatzeko beraien auzoetako konteinerretan. Orduan, galderia, hortik handi joa, mankomunitateko arduradun izan da, hori jakinan gainen hon behar zinen, hori hola izan dela, denbora da baten. Jasota galderi ere bai, Jone zuri dagokizu. Kasu honetan eskaritxo bat. Lehen egindan komentario baten arira, eskatuko neuke ez jartzeko zalantzan alderdi honetako kideen lana, eta zuzenean Maialen izango nioke eskatzeko bere lantaldeako kidek egiten duten lanaz, edo bere alderdiko kidek egiten duten lanaz eta kobratzen dutenaz. Esan nahi dut, erantzunez berdinetik berdinera. Bien, eta hori nire galdera. Zeratikan ez dituzue galdera hau guztiak batzordietara eruaten. Erantzungo diaz, beste momentuen baten. Bueno, bai, ez dia gaur gertatu dianak, Eneritz, ez dia gaur gertatu dianak. Bueno, galderak erantzungo jatzuz. Plenua bukatutzat emango du.